Kaixo, gaur barrunale magikoen antzerkia egingo dugu. Ni Gaider naiz eta kontalaria izango naiz. Ni Borja naiz eta Juan izango naiz. Ni Karla naiz eta zerbitzairia eta Ama izango naiz. Ni Patxi naiz eta erraldoia izango naiz. Bazen behin, Juan izeneko ume bat bere amarekin bizi zela eta oso behartsuak ziren. Juan azokara eta saldu aztoa. Bale. Eta Juan azokara joan zen. Eta etorri zenean... Barrunale magikoak dira. Baina zer da hau? Ez bota, barrunale magikoak direla. Orduan barrunale magikoen landare bat azaldu zen. Eta Juan igotzen hasi zen. Eta orduan harrituta atea jo zuen. Sartu naiteke. Eta orduan zerbitzari batek atea ireki zion. Bai, sartu. Janari pizka nahi duzu? Bai. Espageti batzuk eta Coca-Cola. Eta orduan, bukatu zuenean, erraldoia sartu zen. Zeu zain arraroa dago hemen. Izkutatu azkar. Norbait dago nere etxean zerbitzari? Inor. Etorri. Etzan zaitez eta liburu bat emango izan eta zaitu. Eta erraldoia lo geratu zenean, Juan korrika hasi eta dirua hartu zuen. Juan hartu dirua eta Juan zure etxera. Eta Juan dirua hartu zuenean, erraldoia beratzetik joan zen.